mesedez. Kaixo, ona etorri. Hau, gure nahi. Bale, azken integral dauka gehiznekin, urabur erbea eta etxeko zalantzarta. Ondo okeratu duzu, hori later berezia da. Laterera berezia aukeratu dute. Bale, ongi da. Moizu, zer moduz platerarekin? Ondo, nago. Oso ondo, sokitarra dauka. Bukatu duzu? Bai, eraman maiora. Bai. Muchas gracias. Bukatu duzu? Bai, oso ona zegoen. Bai, eskerrik asko.